Up.
Pero tú, también está ahí también por... ¿No? Digo, ahora no le va a mirar a mí la 2000.
medio descanso por eso. Ah, sube. Vale, vale, vale. Tú alas ahí. No me he enterado.
tentsionatuta, azkeneko txapelketan lotuta daude biak, ez? Ez gaude konfiantzakin eta nik uste nabaritzen dela fisikokin ere azkarten gatzarea. Baina, bueno, pareja, gauza gaizki daude guazenean, bata bestia lagunditzen du, eta horri esker nik uste pasarela semifinaletara, ez? Eta hobain ez daukagu ez errantzeko, partidua da eta gura matea gingo. Hoi da, ez? Aitorrero esan duen bezala ez dago ez galtzeko, lotuta ibilik gain ligaxago lehenengo partiduan, gaur hasiera komo sentitu nahi, baina, bueno, dio gaizkita, oain final Erribera Jabalera goiko etxean kontra, bi gaztek, eta, bueno, ez dago beldurrik, gai gaurrena salkatu jagu bigarren, baina Aitorrek ondo esan bezala partidu batea da, eta bildurrik gabe bateako gara eta finaleako txartela lortzea.